Iker Besagasti, 21 urteko donostiarra. Goenkalen egiten duen keminen pertsonaengatik ezaguna dugu. 21 urte izan arren, bapo jardun du lanean. Antzerki asko, telesail asko eta film askotan parte hartu. Arratsaldeon Asier. Eta mila esker euskal jakintzako tartetxo bat egitea. Bueno, hasteko Goenkalen telesaioan denbora asko daramazte. Zure paperarik ezagunena izango da segurren. Nola hasi zinen bertan? Egia esan urtean eramatzan Goenkalerako kastinak egiten, eta, duela 3 urte inguru Markelen pertsonairako egin duen kastina, eta erantzuna ezezkoa izan zen, baina zegoela pertsonai bat Kevin izenekoa, hasieran kapitulo pare baterako agertuko zena, eta 2 hilabete ondoren, pertsonai txiki bat bezala jarrituko zena, eta hortik aurrera. Gero, Goenkalen Kevin Iturriagaren papera egiten duzu. Nola gustatu zen zure pertsonaia? Norbait izan zen nuen ere dut? Egia esan ez, gaina oso denbora gutxi eduki nuen pertsonaia hartzeko eta moldatzeko, beraz, iristen zitezkean testuen arabera hasi nintzen moldatzen pertsonaia. Aurreko ariari jarraitu zen, aurretik aipatu dudan bezala Goenkalen denbora asko da. Zalantzerik gabe, denbora bertan, guztiak animeta asko izango dut. Horretik bat lanean baino, kanpoan, jendearekin, anekdotaren bat izan zen, oberen edo gogoratzen denetako bat, Hernani, udaldean izango zen, duela 2 urte inguru, eta kalean geundela, gauez, hurbildu zitezkegun, bai niri eta bai Arkaitz Gartzian diari, Goenkaleko beste pertsonai aktore bat, Goenkaleko beste aktore bat hurbildu zitezkegun, eta 40 lagun inguru hurbildu zitezkegun autografo eske, eta hori bai, gauean izan da gaina, piskat harrapatzen ez du oso... Egunero grabatzen duzu, Bai, astelehenetik ostiralera. Eta deskribatuko aldugu zuen nolakoa den grabaketako oso? Luzea, oso luzea. Gaina normalean ez dira sekuentzia gehiagi, ez ditugu sekuentzia gehiagi eukitzen aktoreok, baina gehienetan gertatzen zaidan aneri eta beste aktore batzuei da hori goizeko 7 igo beharra eta 3 arte hor dagoen. Beraz, luze egiten da. Zein izan den antzestu duzun estenarik zailena eta larria, edo larri? Ez dakit, larri gutxi eta zailak azkenean errestu egiten dira. Azkarago joan alizateko, bestela oso denbora gutxi dago sekuentzia bakoitza grabatzeko, beraz, zaila. Antzerki munduan ere maiz bideetakoa zaitu. Zein da gogokoen duzuna eta zein da gogokoen duzuna egin dituzen latatik eta zer da? Hore, egia esan, eta zer izango litzake, Dardar konpainiarekin, ze berez hau da lehenengo antzerki profesionala. Besteak Zoriol antzerki eskolarekin egin da, 12 urtean zehar, eta politak asko, gehienak, denak komediak, eta oso oroitzapen honekin, baina gehien gustokoena edo eta zer izango ditzake. Film batzutan ere parte hartu duzu, esate baterako eskizo filmean. Nolako esperientzia izan zen film bat grabatzen? Oso esperientzia ona, gaina hori Goenkalen aritu ondoren, ez egia esan, eskizona hasi nintzen Goenkalen baino lehen. Beraz, oraindik ez nuen oso ondo ezagutzen Goenkaleko martxa, baina oso esperientzia ona. Gaina sekuentzia bat grabatzeko denbora asko hartzen da, denborakin, ordan asko landu daiteke pertsonaia. Eta Goenkalerekin konparatuta beste esperientzia desberdin bat. Nire igual gehiago gustatzen zait zinea telebista baina. Beste aktore askori, hitz egin da eta bereiken eta nahiago dutela telebista. Zein desberdintasun dago film baten eta telesail baten grabaketen artean? Hori, hasteko denbora. Denbora eta baita ere beste desberdintasun bat izan daiteke
gidoia bera, ez? Telesai batean badakizu nola hasten zean, baina inoiz ez dakizu nola bukatzen den edo zer gertatuko zaio pertsonaiari. Antzerkian eta film batean gertatzen dena da, gidoia hasieratik bukaera ematen dizutela, eta badakizu pertsonaiak ze goitibera edo nola egin duten hori gizanari gustatuko litzaidake dena hola izatea, telesai batean ezin da. Aipatutako generatatik antzerkia, telesaia eta filman zeinetan agertzen zara gustukoen eta zerra? Antzesteko garaian gustoren egian antzerkian. Ze egunero desberdina izan beteke, emanaldi bat. Gaina publikoa edo ikuslearen erantzuna ere bertatik bertara jasotzen zu, orduan bakizu zer funtzionatu dezaken eta hortik jolastu, eta zerbaitek ez badu funtzionatzen, hori saltatu edo alik eta azkarren pasa, eta aurrera jarraitu. Film edo telesai batean gertatzen dena da, hori grabatzen duzuna hori da, jendeak gero ikusko duna, eta ezakizu nola hartuko duen. Bueno, zure nola egin zasko dugu, orain, Hombre, duela 3 urte nire ametsa zen film batean parte hartzea. Baina oraingo nire ametsa da berriro ere beste film batean parte hartu ahal izatea. Nolako portaera izaten du jendeak zurekin kalean ikusten? Ezagutzen zaituzte, arazorik suposatzen alduzu Ezagutu bai, bakarrik eta ezagutzen edo ikusten da ez, kaletik zoazela Donostiatik pasatzen eta begiradak edo orduan desberdinagoa da herri txikietan. Herri txikietan askoz gertutasun handiagoa ematen du dagoela, orduan hor bai hurbiltzen zaizkizu, eskutik heldu eta ez bai, baina oso esperientzia ona, orain arte gaina Kevin-gatik ezagutzen haute denek. Beraz, esperientzia ona gaina hori esate dizut, esan dizkiaten gauza guztiak onak dira. Ze ondo bete ez duen, edo ze gaizki pasatzen ari zean, edo horri eman bere merezi duna, zabalako... Eta nolako zinen ikasle garaian? Hau da, zein motatako ikaslea zinen? Bai. Behartuta ikasi behar nituen gaiak eta oso gaizki eraman ditut beti. Ikasle aldetik oso txar. Eta zein izan da nahi? Bat bakarrik, ez dakit. Bat bakarrik, historia igual. Historia. Testu asko eta, karo, ez zaigan interesatzen ez da ere, beraz. Nolatan biztu zaizun aktore izateko gudu? Oso txikitatik. Gurasoek beti kontatu izan diate, hori 2 urtekin, nire antzerki propioak prestatzen ditula nire gelan, eta gero behartzen ditula salan edo sofan eseri, arazi, eta erakusten izkiela, beraz oso txikitatik. Bukatzeko euskal jakintzako, bat duzu esklusibarik? Esklusibarik? Esklusiba bat izan daiteke, laster hasiko naizela beste antzerki obra batean, Hauntza izenekoa, Txalo konpainiarekin, eta oso pertsonai interesgarria, potentea, momentu batean, eta espero dut gustatzea. Jakin badakit oso lan betuta zabiltzela, eta horregatik berezera eskerak eman dizkizu, hartetxo eskaintzera. Eta euskal jakintzako guztiok, eta nik bereziki zorte ona opa dizugu zure nahi gira. Ondo izan, Asier. Mila esker, eskerrik asko.